Bueno, leku hartuko jau, Zestea, zerrikitik raka dago. Bai? Bai. Ba, jungona nafaltzea gero. Bai, oinez niat, antzerkien atxion da. Bai, ez, banuela. Antzerkien atxion da, oinez niat, txin. Bai, zale jungona guia faltzea. Hale. Kongatzeko? Bueno, ba, hilabete hontako gaie antzerki topaketa die, ja bukaza eskigu. 33. edizioe. Hemen gaude Azpeitiko antzerkilen makillaje eta alin. Karakterizazio. Venga. Eskerrik asko. Hemen gaude Azpeitiko antzerkilen kupula hontan, ez da dio. Antzerkilen, zezango dugu, Kapilla Sistina hontan. Kartelak eta dazkiago ondala 3 hamarkadatakuek. Horan zematea aktorien deteriorue. Hori da. Gero hemen dazkiago. Haitu ber. Gerreban gaude, prez gaude eta non gaude horre bai deteriorue ikustea pixkat. Urtiek Bueno, estira. askok esan digube, mejora bingeala, así que deteriorue gazten ikusten. De deterioro, nada. Hartu bezala mejora urtiek. Guri izan digube, mejora bingeala edadikin, así que bitu horgin gehatzeke. Bueno, ba, hemen dake Kapilla Sistina hontan, alaitz ona izola. Ez da, ba, personak bagoitzei toki bat ipintze jo, da zuri nola ez, Kapilla Sistina antzerkinena, bagoitzei mereziduna. Abituko horiek. Horea izugarria. Bueno, orduan, alaitz, badakigu antzerki munduen, barrun zaudela, ez da? Bai, ez da? Hor nun bait, barruztak izan izangoa, baina hor nun bait. Hor zabiltzen. Bai, hortxe. Barnean, zerkiek eta horrela kumeak egiten. Saltza. Saltzan zartute zaude. Eta bueno, orduan ba, hemen antzerki topaketetan bueltan bideo egiten nahi geha. Eta nahiko gonduge jakitea pixket ikustezun jendiek animatzea aldan antzerki ikustea Azpeitilen edo... Nola ikustezu antzerki zaletasuna Azpeitilen? Bueno, desde luego topaketetan, jende pila bat egon da aretun, ez da? Bai zoreazun, bai atzo gaztetxi, udaletxeko ganbara, osea, jendi moitzeala ikustea. Oin gero, topaketatik kanpo dauden antzerkietan enbeste jende moitzea aldan, ez detuzte, ezta? Ohitura sortu beharko deu. Topaketak urte asko damazki behor eta indue ohitura bat sortu debe. Inertzi bat, ajutea adin guztitako jendie, gizon, emakume, ume, esan nahi dut orduan, horrek ja ohitura bat sortu indu, gainuntzekotan olako txezio sortu beharko deu, digo jo. Hemen gaude, Erika Olaizola, eta Ane Arenasekin. Azpeitiko bi teatrera mitikuek dienak. Mitikuek, zola bateo cine de barrio. Bai, Lina Morgan bezala zeate, ja, Azpeitin ja, zeaten, bueno, ez gaxi hartu. Bueno, a ber, txoin, oin galdera hasi berdietan. Ze iruditzatzue topaketatan jendez beteta egotie zoreazu, eta hilebete, urtin zier hilebetin obra bat egotea, ez? Hilebetin behin, da hor laukatu azaltzia. Ze iritzi daukezu horren inguruen? Pena bat dela, bai. Bai dago, hausnarketa bat, eolanketa bat, nola ekarri publiko hori ez, urtin zierre antzerkiez gozatzea. Topaketak jartu du behaien leku herrien, esan ja ez izan bat urtea antolatzen topaketak, da igual bada jendintzako, ez dakit. Bai, referente, ez da referente. Bai, baina, bueno, ja, topaketak... Bai, izatik ez, bai. Herrien piladula leku, esan, geho hori bai. Emateu kalakan gaudela hemen. Obrak eta obra gaina bastante interesantiek eta hori gertada ez, jende gutxi edo... Bai, gero hori dakoratzen ez, igual guk urtin zierrez, egia zoreazuko, hori behitu berko genuke, o zatezu zatik enez, ez du funtzionatzen topaketan bezala.
En cambio, hemen urtin zier jantoki vegetarianukin, etorri dain antzerkin bat beste, programauta funtziona du hemen. Bai, funtziona du. Osa, honea, beti sortu izen da giro goxo bat, bai atzenaren pariaz izeneko txontxongirukin, beste bate honda antzerkin bat. Eta horren kanbio, bai ostegun baten o bai ostiral baten jendi honea azaldu izen da. Eta gaztetxin? Zoreazu jantoki vegetarianu jartzie, Bai, zoreazu haundik. Sarreran, jarriko deu pili hor zeaiten, tortillak egiten jarriko deu. Ez da hor, Ainara! Zuekain. Ze muzgia? Oso ondo. Ondo? Hemen, janda, Ean da danetik. Ondo, Maialen. Ondo, nerviosa? Lasai, hau ez zen ezerre. Bakizu topaketa diela, ez da? Bai, jute altzean zergila ikustea. Horten ezin izan da asko kunzen lana aukiet eta hola, baina bai, bestu... Erika naizpe izen da, gurutzen alaba izen da ez? Ez, justu behaien antzerkia ezin izogun emakumena ikustea. Claro. Baina lan ikustetan egon, Bien, da zeiru izatzu. Oso... Topaketak ondo? Oso ondo. Okera ona? Antzerkia ikusteko? Antzerkia bultatzeko eta hola, nik uste... Oso aukera. Da, gaztetxeko aukera hau? Lasai, gaztetxeko aukera hau? Ona, inoiz etorri gaben egon, atzo etorri nintzen. Eta da, baina luntxu vegetario honek kriston giro Ambiente politxe sortzea. Bai. Ondo. Zonal, nervioso gartzen egia, jendie, torri. Bai, noa etorri. Nola ezu izena zuk? Ni Maite. Maite. Maite ez etorri zen antzerkile ikustea, ez? Bai, lehenengo Afaltzea. aprobatzea, bai, hemengo sukaldaritza. Sukaldaritza ona, ez? Ona. Gaina sukaldaria ezaguna da. Bai, behakin hemen ibilin ditzan, kursillo bat egiten. Joño. Eta ze irutzi zain, adibidez, hemen zoreazun topaketatan dana bete-bete inde egotie, da gero, hilebetin behin egotean obra hortan laukatu azaltzia. Danien gertatzean bezalaxe, jendiek ohitura batzu dauzke, eukitzeaz, eta betiko momentu konkretu batzutan azaltzei eta beste eta gutxi batzuk azaltzea. Atzo etorri altzinen antzerkile ikustea. Atzo ez, eharra galduzen duen, Oso politia izan den bezan, Bai, ni etorri nintzen da oso politia. Da, gaurko antzerki obratik ze espero dezu. Politia izangoala irutzi zat. Gaur topo egin dut gainea antzerkin egin behar duna, bi neskadia. Orduan, bat ikusi dut, hola, kalen, eta niztu ezagutzi zaitu eta. Mundik hola eta, goen kaletik izangoa, esan dut, claro, goen kalekoa. Nungue bezala, nungue. Eta nolatan gaztetxin topaketan jaialdi honen parte bat, gaztetxin? Oindala urte batzuek, 5, 6? Posto 6. Ez dakigu. Hortxe gabit. Aia zigun proposamen bat... Nik dudaba dake, aia entzitzagun oku juminen proposatzea. Aia entzitzagun. Aia zitzagun proposamena, nahi zebela topaketan barrun poltsikoko antzerkien nola gu orduan, nolako obrak egin geniten, dartzen genuen parte olako jaialdietan eta obra pizza txikiena, nahi zen topaketan barrun nolako zerbait sartzie. Eta gukin genuen pixka hartu proposamen hori eta gure eramo, orduen lekue... Zin da hau? Lekue bihurtu genuen hortako gaztetxie, eta izen zen pixka beste tipo bateko antzerkiek sartzie. Ondo, eta zer erantzun dauke honek, funtzionatzea aldu gaztetxeko honek? Funtziona, danakol, gitar. Gaira ustela propagandira. Eta lehen urtien kafi, ditu genuen, antzerkile baino lehenuo kafita eman. Genuen pixka kafe teatro, baina kontura gea, pixka formatu hori desgaztain dara. Eta orduen, aurten zerbait berri zer funtzionatzeu? Jantoki vegetarian nuek, venga. Eta nire utzat, herrira zabantzie badakela bere garrantzia ez. Ondo da oso horeazu, zeharetu beharra da, baina aurten udaletxeko gamaran ikusi dugu, jende asko zeona gaina, atzo gaztetxin, gaur baita gaztetxin, oso ondo. Azke finera eskaintza, zabaldu, bai. Ze jendiere publiko aldetik igual leku bakoitzet ezberdin izan laike. Igual zoreazura danetik jungo gea, ez? Baina igual gaztetxe zain beste, baina orduan pixket zabaldu, ohitura berri sortu, ni horren aldeko naiz. Hainbeste
publiko gain beste eskau digun persona bat elkarrizketatzea dut azkenien. Bai. Ekari neritz. Arratxalde hurakana, Ben bai hurakana. Antzerki topaketa zailean zen? Bueno, bai, batea bestea jute naiz, da, bueno, danetan naiz gu, baina bai, izen naiz, aurtenea da. Eta, zer ditu? Ondo, nik bi antzerki ikusi ditut, Lelena ikusi nun, zala berrondo esatetan izan oso, lukurreria, lizunkeria eta eriotzaren erretaulaz, Lukur inda erten ginen, zestuko interpretazio eskolako, ez da, Xanti? Eta gero jokoz kanpo ikusi nun baitare. Bai. Bi estremuk ikusi dituzu. Bai, egite esan bai. Bi estremuk. Bai, gizakien bi estremuk esplorau ditugu. Eta, ze modu, ze valorazio? Egite esaten nabazu, lehengue, zestuko eskolakue, pentsau non ulertu nula, erabatea ulertu nun, eta gero total, esplikau ziren bertako aktoriek zertzen antzerki eta enula ezer entendiu. Kodeu, beneritz, akzion! Hori da, topaketatan, egurra ematen. Topaketatan ez dakit, baina igual zuek aukeri eman ezkeola beste korbatan batekin, no? Hori da, abaniko bat, ze kolori nahi hartzia? Zein daude libre. Gaur, genero indarkerien aurka gure danez, Amoniko, moraue! Bai, moraue, hori da. Gustatzen izu? Bai, asko. Hori da. Bale, ordun horrena zuen ekipoa. Jazta, fitxaje berri bat. Eneritzen akzion, ja. Ni jungo naiz, badakizula marrun ar hori. Bai, zena dake. Marko ar hori. Zen hori badake. Antzerki, zera. Proba inberda, proba udanoko. Proba udanoko, bai, nik uste persona orok izan berdula taula gaineko esperientzi bat. Behin baike, esateko gustatzen zateo ez? Hori da. Azkenin, antzerkileke beste gauza askotako balio du, ezta? Pertsonen arteko erlazioek Ba, eta talde lana, autoestima, bueno, daude mila gauza. Hori zueko, nondona zuek esango ezu igual. Bai. Guk emendiken botatze deun bezue baietz. Hor gauza asko lantzigela eta baloriek, azkenin. Eta hemen zaudete, kontuketako mili, esan nahi dut. Eta bueno, gure biziko iluzio da, pertsona bakoitzekin iluzio bat eukitze dugu, amaia ekoipegin kantatzen zen, zurekin hori prez gaude egitik. Bale. Kantin txiki bat hemen. Nik ebarne. Nik ezabat, Ba, bi, eta hiru, greban gaude. Prez gaude. Non gaude. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Bueno, eta aurtengo topaketatan berrikuntza bat. Takeu? Oltza berri. Hemen bertako sortzaileetako bat, Ondarrun, atzaldeon. Atzaldeon. Esplika eguzugula gutxi gora bera Oltzaberrin helburue zein dan edo nolatan sortu dan? Bueno, nolatan sortu dan, Oltzaberri sortu da, duke San Agustin kulturgunetik, kulturmaien baitan, bota dugu, zea hori, idea aurrek proiektu hori, eta pixkete bertako sortzaileen gana bota dugu, eta, bueno, pixkete azken filin helburu die, Azpeitin eta Urola erdinen, eskualdien, euskal antzerkigintza bultzatzi, auskotzi, indarberritzi pixket eta euskarazko antzerkigintzan leku referentea pixket bilakatzi edo zaiti, ez? Pixket lurralde oso kontutan hartuta dauden beste puntue bai Bizkaien Araban iparraldien aparron eta Azpeiti izindarila euskarazko antzerkigintzan puntu referentea, eta bueno, elementu pila azkeu, bazarote antzerkile lantzen zuen jendie, geu programazio azkeu egiturak antzokile bezala, San Agustin bezala, zestuen antzerkile interpretazio eskola potente bat, askoitine bat movimentu, elementu pila azkeu, horian apisket koordina, zehoze politia egiten datozen urte hauetan, eta hori pisket hori lotzeko eta hori indarrez bultzatzeko, hor dago bauta egin nion EASEI, Euskal Herriko Antzerkizale Elkarti, eta guztua onartu dugu eta bidela politia, eta bestetik noski azpeitiko dudala. Eta horrek heldu ditu zai, hor dago horri eta pixket 2016ko plana indor. Zer nolako puntuazio edo valorazio mango zenion afterrai edo Oltzaberriren hasiera horri? Topaketa egin generali. Ez que, galdera zaila.
autokritik izan da presentea, baina, bueno. Hombre, Zenbatik izan da, nola ez du, bost izan da, batetik amarra ez du. Batetik amarra. Ikuslearen. Bueno, beti pentsauta atzi dira, ez? Bai. Ni, bitu, aprobo bat emaio, justu emaio. Errazen ez jauta, amarra ematu eta txukina zultatzen, ez. Bosta emaio, indeu, aprobauta. Baina, ambizituko da, pixkete gauzak zagak egiteko. Ondi lan asko da egiteko, orduan. Bueno, indeu ondo da, eta egin ezan pixket bostauzek du martxan jartzi eta pixket zea hori dara sortzia. Baina, bueno, bosta eta ama izan, ama batxi, aprobaudet, eta zea, venga, zire buscando, estudiando. Bosta. Ondo, ez da zire txarra eta hobeak hori. Eskerrik asko. Ziriko da. Bueno, jakin hemen montau dela duen Oltzaberri topagune bat, eta, bueno... Honekin, zaiteztu. Hori da, eta zabazue horrengo dela Oltzaberri. Gauzik, zartu da. Hau nire. Bueno, eta hemen txegun batzea bai jabete usako